Euskaltzainburu jauna, euskaltzainok, Mirianen senideok, lagunok, herritar guztiok, entzuleok, egunon. Badator aire freskoa. Aurten euskaltzaindiak 100 urte bete ditu. Urte horietan gauzak asko aldatu dira munduan, Euskal Herrian, eta baita euskaltzaindian ere. Asko ez ezik, lastertasun handiz ere aldatu dira gauza asko gizartean. Zientzia eta teknologia, hiritartzea, komunikabideak, globalizazioa, migrazioak eta bar. Bada ordea, gauza bat beste gauza askok baino oztopo handiagoak aurkitzen dituena aldatzeko. Emakumeek nekez lortzen dituzte erakundeetan eta enpresetan izan behar lituzketen lekua eta eragina. Balio handikoak izan ere, beirazko sabaia deritzonarekin egiten dute topo. Esan izan da, emakumeek gizonezkoek alako 2 merezimendu izan behar dituztela erdia lortzeko. Euskaltzaindian ere, 73 urte behar izan ziren emakume bat, Miren Azkarate, euskaltzain oso izatera iristeko. Hurrengoak, Ana Toledo Akademiaren sorreratik 87 urtera, eta Aurelia Arkotxa Sagrario Aleman eta Lourdes Oñaderra 88 urtera heldu ziren. Ostera, gaur arte, 83 gizonezko iritsi gara euskaltzain oso izatera. 3 emakume bakarrik izan dira zuzendaritzako kide, Miren Azkarate Jago sailburu izana da, Aurelia Arkotxa buruorde eta Sagrario Aleman diruzaina da gaur egun. Aldea nabarmena da. Gaur emakume batek sarrera hitzaldia egin duela eta egoki iruditu zait euskaltzaindiarekin erabateko edo besteko harremanak izan dituen merezimendu handiko zenbait emakumeren aipamena ona ekartzea, garai batean eta orain euskaltzaindiari ekarpenak egin dizkioten emakumeen gorazarrez. Merezi luketen guztiak ez ditut aipatuko, ez da ere bakoitzaren xehetasun biografiko guztiak ere. Gehiago azpimarratu nahi nituzke, emakumeek izan dituzten merezimenduak bai, baina baita ere izan dituzten oztopoak eta mugak baita ere izan dituzten jarduerak izateko eta ez beste batzuk behar bada nahiago izango zituztenak. Haien merezimenduak gizarteak aurrera bidean jarri izan dizkien oztopoak eta lantzen utzi izan dizkien esparruak azalduko ditut hemen. Denboran zehar gauzak nola aldatu diren eta etorkizunari begira zer espero eta lortu beharko genukeen ere bai. Eta Mirian bilakabide horretan kokatzen saiatuko naiz. Euskaltzaindia euskara gizartean auspotzeko asmoz, hainbat ekitaldi biltzen zituzten euskal egunak antolatu zituen Jaio eta Laster. Lehenbizikoa Durangon izan zen 1921 eta bigarrena Donezteben 1923. Zoritxarrez, 1923an Primo de Riveraren diktadurak irakaskuntzan gaztelania soilik erabili beharra ezarri zuen. Ez ziren garai errazak. Doneztebeko euskal egunetan hainbat ospakizun eta hitzaldi izan ziren. Hitzaldi horietako batzuetan, garai hartako giroan euskararen atzerakadak eragiten zuen kezka agertu zen. Horietako bat, emakume iruindar gazte batek egin zuen, Julia Fernández Zabaletak. Juliak bere hitzaldian euskaldun askoren euskararekiko utzikeria salatu zuen. Hitzaldiaren hasieran berriz, aitortu zuen urte hartan bertan hasi zela euskara ikasten. Beraz, euskaltzale burrukatua, eta gero ikusiko duzu zer nolako maila zuen emakumea. Ez zen edonor Julia Fernández Zabaleta, 1923an hitzaldia egin zuenean gaztea zen. 25 urte zituen. 7 urte lehenago, Iruñeko irakasle eskolan karrera amaierako sari berezia irabazi ondoren, Iruñeko udalaren beka batez, Bartzelonara joan zen Maria Montessorirekin ikastera. Maria Montessori, mediku eta pedagogoa, hezkuntzaren filosofiaren historian punta-puntakoa izan da. Eta gaur egun ere, haren metodoa erabiltzen duten ikastetxeak asko dira mundu osoan zehar. Italian lan bikainak egin ostean, Montessori 1909tik aurrera nazioarteko ospea irabazten hasi zen, eta bere metodologia jarraitzen zuten eskolak hainbat herrialdetan barreiatu ziren. 1915ean, Bartzelonan finkatu zen. Urte horretan, Kataluniako komunitateak lagunduta, programa txiki bat abian jarri zuen Eskola Montessorin
3 urtetik 10 urte bitarteko aurrentzat eta laboratori y seminari de pedagogia sortu zuen ikerketa eta trebakuntzarako. 1916an nazioarteko ikastaro bat eman zuen, aurreko 5 urtean garatu zituen 6 urtetik 12 urte bitarteko lehen hezkuntzako aurrei gramatika, aritmetika eta geometria irakasteko material eta metodo ez. Hantxe izan zen Julia, pedagogiaren aurrerapen modernoak ezagutzen. Iruñera itzuli zenean txosten bat egin zuen Iruñeko udalarentzat ikasi zuen metodoaz. Txosten horretan, Montessoriren metodoaren hainbat alderdi on aipatu zituen, baina hain gaztea izateko heldutasun handia erakutsiz, alderdi ez hainonak ere kritikatu zituen, bereziki hizkuntzaren tratamendua. Oposizioz Iruñeko udalaren eskoletan lanpostua lortu zuen eta ikasitakoa bultzatzen gogotsu ahalegindu zen. Aipatuko ditugun emakumeen ezagurri nagusiak Juliarenen antzekoa direla ikusiko du. Euskara bizirauteko kezka, hezkuntzan euskarari leku egiteko ahalegina eta pedagogiaren garaiko joera aurreratuenen iturriekiko lotura. Horietako bat, beste bat, Julene Azpeitia izan zen. Julene Azpeitia. Hau ere irakaslea, 1888an Zumaian jaioa. Donostian eta Bilbon ikasketak 1906an burutuz titulua lortu ondoren, 1911an, 23 urterekin, Valladoliden oposizioetan lehenengo geratu zen eta Ean, Bizkaian, irakasle postua lortu zuen. 1916an, herriminak bultzatuta, 1906an, Mexikon bizi zen Enrique Eskauriatza euskaldunarekin ezkondu eta ara joan zen bizitzera. Herriminak bultzatuta, euskaraz idazten hasi zen eta erbesteko euskaldunen diru laguntzaz bere lanak argitaratzen. 1918an, Endika semea izan zuen. Mexikon Euskal Herritik urrunegi eta itun sentitzen zenez, 1920an, semea Euskal Herrirainoko bidaia luzea egiteko adina koskortu zenean, ona itzuli zen. Urte berean, Ramon de la Sota abertzalea presidente zela, Bizkaiko diputazioak auzo eskoletarako irakasleak aukeratzeko oposizioetarako deialdia egin zuen. Julenek oposizio horietan ikastetxe horietako andereñoen zuzendari postua lortu zuen. Pozak ez zion asko iraun. 1921an, monarkikoak nagusitu ziren Bizkaiko diputazioan, Julene abertzaleak haiek hezkuntza aldetik zituen planteamentuen aurka zeudenez, zuzendaritza postutik dimititu egin behar izan zuen eta irakasle lanetan ibili zen. Pedagogia berritzailean, Julene ere aitzindaria izan zen. Frantsesa menderatzen zuenez, aukera izan zuen Montessoriren garaikidea zen Ovid del Crolly, pedagogo belgikarrarekin metodoa ezagutzeko. Del Crolly, Montessori bezalaxe, medikoa zen eta baita neuropsikiatra eta psikologoa ere. Eragin handiko pedagogoa izan zelako ezagutzen da batik bat. Julenek besteren ideiak aplikatzeaz gain, bere gogoetak saiakera batzuetan idatzita utzi zituen. Horietako batzuk sarituak izan zirela, nola honako titulu hauek zituztenak, Instituciones peri y postescolares que pueden crearse en las escuelas de barriada en Bizkaia, eta lección práctica a los niños sobre las virtudes y excelencias del ahorro, gaztelaniaz horiek. Eta osasuna, merketza eta janaritzaz izenburu zuen liburua, Euskaltzaindiak antolaturiko sariketan lehen saria irabazi zuen hain zuzen, euskeraz. Ikusten da Julenek aurra bezain bat, aurraren ingurunea, hau da familia eta gizartea zituela gogoan, hau da pedagogiaren ikuspegi holistikoa zuela. Euskaltzaindiak 1971an antolatu zuen Euskaltzaleen biltzarrean, Julene Azpeitiak hitzaldi bat egin zuen. Ume euskaldunai euskeraz idazten eta irakurtzen zelan irakatsi izenbura zuena. Hor, hain zuzen, De Crollyren lanen berri eman zuen, eta batez ere hark asmatu zuen metodo ideobisuala azaldu zuen zehatz-mehatz. Euskadi egunkaria bertzalean, 1921tik 1927 bitartean, 158 artikulu idatzi zituen euskaraz, Harritoki eta Izengoitiaz sinatuak. Horietatik, 87 euskotar umien aldez izenburuaren pean. Asmo pedagogikoko liburuen artean, 1925an, Bizkaiko diputazioak pedagogia gaiez eratu zuen lehiaketan irabazle izan zen, Irakurre Matxe liburua argitaratu zuen 1932an. Aurrliteraturaren arloan egindako lanek zenbait sari jaso zituzten. 1954an Euskaltzaindiak antolaturiko sariketan bigarren saria jaso zuen. 1959an Biarritzeko Euskal Kulturaren alde elkarteak antolatutako aurrentzako ipuin sareketan bigarren gelditu zen. Goizeko izarra ipuinarekin. 1921an Amandriaren altzoan ipuin bilduma argitaratu zuen.
Emakume gure artean euren etorkizuna aukeratzeko izan dituzten oztopoak ikusarazteko ezin adierazgarriagoa da, iruditzen zait, Julia Berrojalbizen kasua. Hau, entzun ondo, ze oso adierazgarria da. Julia Berrojalbiz 1923an jaio zen. Batxilergoa egin ondoren, medikuntza ikasteko asmoa zuen, baina ezin izan zuen bere gogoa bete, inguruneak desegokitzat hartzen zuelako lanbide hori emakumeentzat. Asmo hori alde batera utzita, kimika ikasi nahi izan zuenean, arrazoi berberagatik, karrera hori egiten hasi zen arren, presioa jasan ezin da, bertan bera utzi behar izan zuen kimika karrera. Azkenean, garai hartan eta geroxeago ere, gizarteak emakumei gehienez ere opazien irakasletza ikasketak, irakasle ikasketak egin zituen, eta 26 urte zituenean irakasle titulua atera zuen. Bizkaiko ikastolen sortzaileetako izan zen, eta 1957an ikastola batean hasi zen lanean, eta gero bigarren batean. Garai txarrak etorri ziren ordea, hasierako ikastolaientzat, eta klandestinitatean, etxe partikularretan jarraitu zuten lanean, eta antolaketa horretan Julitak lan handia egin zuen. Ikastolaiek ordea ez zuten etxi, eta Julitaren ekimenez, hain zuzen, Madrilera jo zuten 1928an, eta baita lehenbiziko ikastola legeztatua abian jartzea lortu ere. Arrakasta handia lortu zuten. Irakasleak ziztu bizian ugaritu ziren, eta horrek asmo handiago bati heltzea ekarri zuen. Lauro ikastola sortzea 1932an. Julita zuzendari pedagogiko izendatu zuten. Julitaren asmoa muga hori baino askoz gorago zegoen, eta Bizkaiko beste hainbat ikastolaren sorkuntza bultzatu zuen. Euskaltzaindiak 1937an Euskaltzain urgazle izendatu zuen, eta 1988an ohorezko Euskaltzain. Eta baintzango nukenik, zer ez zuen egingo gaitasun honekin kimikan edo medikuntzan, baina ez zioten utzi. Antzeko ezaugarriak zituzten eta Euskaltzain ohorezko izatera iritsi ziren Robustiana edo Robustena Mujika Tene, Madelen Jauregi Berri, Marijan Mina Berri eta Carmel Esnal ere, antzeko bideetatik ibiliak dira. Euskara bultzatzen, pedagogia berriari heltzen, kanpoan ikasten hemen aplikatzeko berrikuntzak eta bar. Urteak joan ala, emakume batzuek lortu zuten, ahalegin handiak eginez, loturak apurtu eta gogoko zuten etorkizuna amestu eta ara zeramaten bideak urratzea. Carmel Errotaetxe, 1933an jaio zen, gerratik ihesi familia Frantzian babestu zen. Han egin zituen unibertsitatea aurreko ikasketak. Erbeste aldia bukatuta, Euskal Herria itzuri zenean, enpresetan langile izan zen. Urterik txarrenetan, ahalegin handiak eginez, euskaldundu zen, ezbaitzen berez euskalduna. 29 urterekin, frantzes filologia ikasten eta frantzesa irakasten hasi zen. 1937an, lizentziadun gradua lortu zuen. Tesina, Simone de Beauvoir, filosofo idazle eta feminismoaren teorialari handiaren literaturaz egin zuen. Eta ez nola nahi, gainera, Simone de Beauvoirrekin zuzeneko harremana izan baitzuen bere lana ontzeko. Deustuko Unibertsitatean Euskara irakasten jardu zuen. 1937an, Ondarroako Euskararen egitura aztergai zuen tesia irakurri zuen. 1939tik aurrera, Euskal Herriko Unibertsitateko Filologia Fakultatean linguistika orokorra irakatsi zuen. 1987an, arlo horretakon katedradun izatea lortu zuen. Gero soziolinguistika ere irakatsi zuen. 2001 urtetik aurrera irakasle emeritu gisa jardun zuen. Ikartzaile peto-petoa izan zen Karmele. 1979an Euskaltzain urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak eta gero ohorezko Euskaltzain. Euskaltzaindian hainbat batzordetan lan egin zuen, batez ere gramatika batzordean. Hemendik uste zuen aldaketa nabarmen bat. Alegia, medikuntza eta kimika ikastea debekatzen zioten emakumea, egia da, bera setaz eta lanaz eta aleginez, ikertzaile izatera iritsi zena, berak maite zuen arloan, euskara maite zuelako, baina baita ere hizkuntzalaritza eta soziolinguistika eta maite zituelako. Honaino, dagoeneko gurekin ez dauden merezimendu handiko emakume batzuk, erabateko edo besteko harremana euskaltzaindirekin izan zutenak, eta batzuk ohorezko euskaltzain izatera ere iritsi zirenak. Gehiagoren ibilbideak ezarri ditut idatzizko azalpenean, baina hemen luzetxo joko zuen da pixka bat utzi ditu. Ikusi nahi ditunak ikusiko ditu, edo adorea duenak hortarako. Ohartuko zineten, azken aipatu dudan Carmel Errotaetxeren eta besteen artean alde nabarmena dagoela. Denboraren arian gure gizartean izan diren aldaketen isla garbia da hori.
Karmele Unibertsitateari eta ikerketari txiki loturiko emakume genuen, hizkuntzalaria, ikertzailea, euskaltzaindiaren barruan aktibitate handikoa, aurrekoen profila oso bestelakoa zen. Haientzat, unibertsitatean goi mailako ikastetara iristea ezinezkoa zen. Ezin zutelako, baizik ez zietelako uste. Gizarteak gainditu ezinezko esia jartzen zien. Aurren irakaskuntzara loturik ikusten ditugu. Garbi daude zergatiak. Bata horixe zela emakumei baimentzi zitzaien lanbide gutxietakoa erizaintzarekin batera. Bestea berriz, euskararen transmisioa kinkalarrian ikusten zutela. Eta euskararen maitasunak bultzaturik, buru belarri aurren euskarazko hezkuntzari heldu ziotela. Kantuak sortuz, ipuinak eta artikuluak idatziz, atzerrian eredu aurreratuenak bilatuz eta Euskal Herrira egokituz. Gaur, hemen, sarrera hitzaldia egin digun Miriam Urkia González, eredu berrikoa dugu zalantzari gabe. Gipuzkoako Bizkaieraren esparruan dagoen, Aretxabaletan, Triontan, jaio zen, eta hantxe egin zituen unibertsitate aurreko ikasketak. Kazetari izatea amesten zuen eta idazle gisa bere alegintxoak egin zituen, baina bi euskara irakasle izan zituen euskararekin maitemendu zutenak. Horrela, kazetaritzako ikasketei ekin beharrean Donostiako EUTG Filologia Fakultatean matrikulatu zen. Han, batez ere literaturarekin egingo zuela topo uste zuen, baina desilusio apur bat hartu zuen arlo elkorragoak landu behar zirela ikustean. Fakultatean hasi orduko astebete ingurura bere bizitzan jarraituko zuen bidean eragin handia izango zuen zerbait gertatu zitzaion. 1983 urtea zen. Uzei, terminologia teknikoak lantzen aurreko urteetan ibili ondoren, Eusko Jaurlaritzak eskaturik euskarazko ikasliburuetako eta prentsako hiztegia jasotzen ari zen. Garai hartan zeuden baliabideekin lana eskuz egin beharra zegoen eta horretarako hitzak eta haien adierak identifikatuko zituzten pertsonak hartu ziren. Zehazki, filologia eta irakasletza ikasleak. Miriam, filologia ikaslea zen, testuak irakurtzea eta hitzen kartoimezko fitxak betetzea zen eginkizuna. Esan genezake, lexikografian izan liteken lanik apalena zela ura. Nik uste oain gastronomia kontuetan dabiltzan nahi, perresila pikatzen jartzea modukoa. Benetan, literatura baino agitzez eskergabekoa noski lan hori. Baikorrago izatea zilegi baldin banu, esango nuke gaur goraipatzen den prestakuntza duala egiten ari zirela. Garai hartan zalantza asko genituen, artean Euskara Batuan gauza asko finkatu gabe zeuden. Zalantza horiek pilatzen eta tipifikatzen joan ginen, komatxo artean duden fitxategia deitzen genion bilduman. Zalantzak, dudak, zirelako biltzen genituenak, eta hitz jolasa egiten genuen duden izlarriz, alemanezko hiztegi erraldoiaren izena iradokiz. Izan zikan ametxezkoa eta gure lana berriz egin beharrekoa. Egia esan, lexikografiak gainerantzean ez du hitzekin jolas egiteko aukera handirik ematen. Gure lanetan, informatika erabiltzea hasikinetan zegoen orduan. Bankatxeetan eta enpresetan erabiltzen ziren datu baseak ez ziren batere egokiak guretzat. Claudio Arluxet informatikari jakintsuari esker lortu genuen garatzea hala ere, datu baseak kudeatzeko sistema propio bat. Oso eraginkorra, baina, egia esan, korapilatsu samarra erabiltzeko. Zagu informatikoak oraindik jaio gabe zeuden. Miriami duden fitxategia datu baseratzea egokitu zitzaion hain zuzen. Hala ere, bataio informatikoaren urrotzak ez zuen kikildu. Hurrengo urratzean, EBS-en gaur egun 20. mendeko korpusa deitzen dugun horretan, eta Euskaltzaindiaren lef batzordearentzat lexikologia txostenak egiteko adibidetegia deitzen genion korpus txiki bat antolatzen lan egin zuen. Uzein, baina Euskaltzaindiarentzat. Ura ere, ez zen literaturaren atseginekin gozatzea. 20. mendean euskaraz argitara emandako guztiaren inventarioa egin eta testumasa neurtzeko. Esaten zuen, jakinera, joan omen zen, jakinera, eta ez dakit zenbat liburutegitara, eta ez dakit zenbat sokotara, eta ez dakit zenbat hauts tragatu genuen inventario hori egiteko. Zertako, testumasan neurtzeko, liburutegitako soko moku guztiak arakatzea izan zen lana, gero garai hartan astapenean zeuden, karaktere grafikoak ezagutzeko OCR sistema traketxak erabiliz, testuak euskarri digitalean jartzea eta akatsak zuzentzea, izan beste lan bat, hitzak lematizatzea, ez ziren lexikografiarekin maitemintzen laguntzen zuten jarduerak. Korpus digitalak lexikografian erabiltzeko oztopoak gainditzea,
abenturako kiroltzat hartzeko gai zen norbaitek soilik eutsi ezaioken goiari. 1987-88 ikastaroa Amerikako Estatu Batuetan eman zuen ikasketak sakontzen. Nola mendizale batzuk ez baitira konformatzen murugainen tamainako mendietara igotzen eta 8.000koen paretetan gora ausartzen baitira, hala Miriam ere hizkuntzalaritza konputazionalaren malkarretan barren abiatu zen. Euskarazko testu hitzak eskuz lematizatzeak dituen nekez ederki jabetu baitzegoen. Euskal morfologiaren tratamendu informatikorantz izenburua duen doktorego tesia irakurri zuen 1987an. Gero garatuko ziren Xuxe zuzentzaile ortografikoaren eta gainerako aplikazioen lehen harria izan zena eta 20. mendeko korpus automatiko kilematizatzea ahalbidetu zuena. Hizkuntzalaritzaren eta informatikaren gero eta harreman estuagoak hizkuntzalari konputazional izatera bultzatu zuen. Eta korpus hizkuntzalaritzara korpus hizkuntzalaritza eta lexikografia informatikatuetan buru belarri sartzera. Adierak, kategoria gramatikalak, sarrerak eta azpizarrerak, erabilera eta espezialitate markak eta abar bereizi beharra gutxi ez, eta XML, TEI, parserrak, DTD eta horrelakoak ere menderatzen ditu gaur egun. Lexikoaren behatokiaren, euskaltzaindiaren hiztegiaren makinagelan murgildurik bizi da. Hori da gaur egungo emakumeen profila, ez pasaie berunik jartzen egoetan airoso egiten dute egan. 2005an euskaltzaindiak Argomaizen bilduta egin zituen 14. barne jardunaldien sarria izaldian, Andres Urrutia euskaltzain buruak, akademiak aurreko urteetan erakusi zituen ahuleziak gainditzeko zenbait onarri proposatu zituen, daunela zioen. Irtenbideak hala ere, 34 irizpide nagusi bildu beharko lituzke. Lehena, premiazkoa dugula euskaltzain oso berrien sarrera. Adinez aurreraturik eta zereginez itota gaudenon laguntzaile eta aringarri. Bigarrena, euskaltzain oso horiek andrazko izan zein gizonezko izan merituen arabera aukeratu behar ditugula. Hirugarrena, gure artean diren andrazkoen eta gizonezkoen arteko berdintasun politikat aintzat hartu beharko ditugula. Eta laugarrena, euskaltzain oso berri hori nondik norakoak lanaren eta aleginen bidetik asmatu behar ditugula. Hemen ez dakit ikusten dan, grafia zebat taula bat azaldu beharko luke, irizpide hori nola bete izan diren. 2005-2009 izendatu ziren 6 gizonezko, euskaltzain oso diot, 6 gizonezko eta 4 emakumezko. 2010-tik 14ra, 3 gizonezko eta emakumerik ez. 15-tik 19ra, 1 eta 1. Aurten, azken 15 urtean 14 euskaltzain oso berri izendatu dira. Kontuan izan da, gaur egun euskaltzain osoak guztira 29 garela, esan daiteke berrien sarrera garrantzizko izan dela. Andrazkoen eta gizonezkoen arteko berdintasun politikak garai batean baino gehiago hartu dira aintzat. Egia esan, ez zen oso zaila ere. 1919-tik 2004 arte, emakume bakarra izendatu baitzen. Izendatutako pertsonen merezimendua kontuan izan direla eta baiezta daitekeela uste dut. Beren biografiei eta euskaltzaindiaren jardueretan izendatuak izan aurretik izan duten partaidetzari begira. Aurrera begira, bidezkoa litzateke emakumeen kopuruak gizonezkoenarekin berdintzen joatea. Ez bakarrik gainera justiziazkoa delako, baita beharrezkoa eta naturala delako ere emakumeentzat eta gizonezkoontzat. Horretarako gauza bakarra egin behar dugu, oztopoak kentzea, batez ere gure burmuinetan sakon txertatuak ditugunak eta ateak zabaltzea. Ikusi besterik ez dago gizartean emakumearen lekuaz ideiak pixka bat aldatu direnean zer gertatzen ari den. Etorkizuna nondik norakoa izan daiteken erakusten diguten estatistika batzuk aztertzea nahikoa da hori ikusteko. Beste taula bat dator orain. Futboleko hizkera erabiliz, esan genezake euskaltzain osoen arrobia euskaltzain urgazleek osatzen dutela. Bereziki batzordeetan lanean ari direnek. Gaur egun, 155 euskaltzain urgazle daude, batzuk aspaldikoak eta beste batzuk berriak. Hemen aipatu nahi den konturako. Garai batean, askotan, euskaltzain urgazleak izaten ziren, persona batzuk euskaren alde, gauza bat edo beste, edo asko egin zituztenak, eta aitortza moduko bazen besterik gabe, eta ikusten da historian zehar, ikusiz, hau izendatu zuten da gero zein zuen euskaltzainaren barruan, ez zuen parte hartu, garai batean batzorderik ere etzen, Bilasantek asmatu zituen arte. Gaur egun, egoera hori ez da horrelakoa. Orduan,
Gaur egun 155 euskaltzain urgazle daude, batzuk aspaldikoak eta beste batzuk berriak. Horietatik 37, alegia 125, emakumeak dira. 2005-etik ona izendatuko euskaltzain urgazleak 76 dira. Horietatik 22, 133, pixkatillo da, emakumeak. Parekotasuna zerbait normaldu da, baino ez asko. Hala ere, 1960tik ona jaiotako euskaltzain urgazleak hartzen baditugu, hori dira 59. Horietatik 24, ia erdiak, hau da, erdiak, esan diteke, emakumeak. Beraz, badirudi, belaunaldi gazteetan, aurrera joan ala, emakumeak pisu handiagoa dutela. Eta merezimenduei begira zer ikusten dugu. Bi irizpide erabilitzakegu merezimenduak neurtzeko. Ikasketa maila alde batetik, eta euskaltzaindiaren batzordetan duten partaidetza bestetik. Gogoan izan, Urrutia euskaltzainburuak 2005ean ipinitako laugarren irizpidea, euskaltzain oso berri horien nondik norakoak lanaren eta ahaleginen bidetik asmatu behar ditugula. Alegia, ez dugula egin nahi besterik gabe notableen galeria bat, baizik eta parte hartuko duen jendea, eta lan egingo duena, eta bere ekarpenak egingo dituena. Berriro ere, 1960tik ona jaiotako euskaltzain urgazlei begira jarriko naiz. Adin horietako euskaltzain urgazleen artean, 26 dira lizentziadunak. Horietatik 16, 71,5 emakumeak. Doktoreak berriz guztira 18, horietatik 7, 1,19 emakumeak. 1960tik ona jaiotako 24 emakume euskaltzain urgazleetatik, 13 dira, 1,54, batzordeetan dihardutenak, benetan. Ez izendatu dira eta hor daude ez. Lanean ari direnak batzordeetan. Erdiek, pasatxo. Euskaltzaintik kanpora, euskal gizartearik begira jartzen bagara, haren nabarmenago ikusiko dugu emakume gazteak sekulako indarrez datozela mundu akademikoan. Erraztasunaz, Eustatek erabizkaitzen dituen datuak, noski Euskal Autonomia Erkidegoaz, nahi nukenik Euskal Herri osoko estatistikak eskura izatea datuak emateko, baina hoixia dauzkat. Beraz, Autonomia Erkidegoari begira, oain azalduko da beste taula bat, ondoko taula horrek, 2016an, 2016an, Autonomia Erkidegoan, 30 eta 60 urte arte zituzten biztanleen artean, goi mailako ikasketak zituztenen kopuruak agerira. Hartzen du argazki bat, 2016an, goi mailako ikasketak zenbat dira, zenbat dira gizonezkoak eta zenbat dira emakumezkoak. Hartzen baldin baitu zaharretik gaztera, 55-59 urte zituzten artean, unekotara joaten baldin bagera, gizonezkoa ziren 154,8 eta emakume 45,2. Beraz, emakume pixka gehiago. Kuten baldin bagea, gazteagoetara, 54, hor, gizonezkoak dira 1,47, emakumezkoak 1,52,6. 49 urtetik, 49 urte bitartekoak, gizonezkoak 44,8, emakumezkoak 55,2. 40 tartekoak, gizonezkoak 1,43,5, emakumeak 1,46,5. Azkeneko emango dut. 30 eta 34 urte bitartekoen artean, 1,40,4 gizonezkoak eta 1,49,6 emakumezkoak. Ia 60-40 dago gaur egun banaketa goi mailako ikasketa dituztenen artean. Eta beste datu batzuk. 2016-2017 ikasturtean, graduko, master ofizialetako eta doktoregoetako ikasketetan, ikastetxe publikoetan matrikulatutako ikasleen estadistika hauek. Ikasturte hortarako matrikulatu ziren batzuk goi mailetan egera, doktoregoak, master ofizialak, graduak. Hartzen baditu gradukoak, zenbat diren kopuruak hor daude, eta eunekotan, ematen baldin baditugu, 1,45,3 gizonezkoak, 1,44,7 emakumezkoak. Master ofiziala eta berriz, hor parean izan zen, 50,8, 59,2. Doktoregoetan ere nahiko pareko. Eta guztira, hartzen baditu danak batera, emakumeak gehiago. 1,54, gizonezkoak 1,45. Datu guztiek erakusten digute emakumeak goi maileko ikasketetan
nagusi direla. Andres Urrutiak 2005an aipatu zuen irizpidura alegia euskaltzain berriak andrazko izan, zein gizonezko izan, merituen arabera aukeratu behar ditugula, kontuan izatea nahikoa izango da emakumeek beren lekua izan dezaten gure akademian. Merezimenduak behintzat ez dira oztopo izango. Badator aire freskoa.